Ikasleak gonbidatzeko modu errazena hau da, mostrar código de invitación. Kodigo hau kopiatuko dugu eta ikaslei bidaliko diegu. Ikaslea, orain ikasle bezala jarriko naiz. Ikaslea bookcreator.com sartuko da eta erregistroa egingo du. Gogoratu, erregistroa orain ikasle bezala egin behar duela. Hemen, iniciar sesión con Google. Klikatuko du eta bere posta elektronikoa aukeratu behar izango du. Orain, zuzenean, sartuko gara liburutegian. Eta hemen, irakasleak pasatu dion testua, kodigoa, txertatuko du. Sakatuz gero, zuzenean, irakaslearen liburutegian sartuko da. Eta hemendik aurrera, bai bere liburuak, irakasleak edo bere ikaskideen liburuak ikusi ahal izango ditu.